bertsolariek kanta dezatela beren azken agurra. Orain alperrik hasiko gara, buruari mekauenka. Barkatu baina nire burua ezin izan dut kontenta. Ni banetorren zuen txaloseka, nire buruaren xeka. Eta banoa sentsazioaz, bederen badut intenta. Erru bat badut asko zobeto, egin nezakeen eta, baina banoa zuen txalota, ilusio ez beteta. Eskerrik anitz zoanez, Michel Xanta Erik, Mauleko sukaldetik, unat pasaturik, pusaturik, ta mil esker maitea, ni soportaturik, zien ahtera heldu niz, gaur berriz hemendik, Txapelmetatik gure partea harturik, Txapelmetatik gure partea harturik. Altzirikin abiada, hartuz kanbo endaiara, ta basena farroara. Zinez mil esker zuri entzule, ginagatik zinemara. Tori nere besarkada, itza neurtzerik bada. Zuzira gure xilaba. Nere umore txarra jasan, oiduen familiari, Paris eta lezagatik, etorri egin den aizpari. Arrituaren urbildu den filologo kuadrilleri, Nafarro aldetik etorri, lenguzu irukoteari. Ta nola ez mila esker, hemengo elkarteari, eta zerrendan antzi, dudan jende guztiari, eman nahiko nizueke, milioi bat musu opari. Horrelako lagunekin, edozein da bertsolari. Agurren zuleta ea orain,
garamatzan trenak. Kontuak kontu bi aste barru, goazen Baionara denak. Lehenik tokia izanen baitu eta aldarrikapenak. Gero bersoak beteko ditu manifaren ondorenak. Badira gauzak kanapetikan gozatu ezin direnak. Ona ekarri nauten denei besarkada, beharrezko izan dut maiteen bultzada. Bertso grina zabalduz inguruetara, zuen parte izaitea kristona izan da, kristona izan da. Mil esker xilaba. Parte hau balia dezagun lehenbizik eskerren emaiteko. Lehenik doni bane Garaziko herriko etxeari eta Garazikus elkarteari, baita ere gure babesle eta laguntzaile guzieri. Eskerrak lanean ari izan diren bertsulari, epaile, idazkari, teknikari eta gaiegileri. Eta nola ez mil esker zueri gauruna turbildu zaizteneri. Una beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. 332 punturekin Sustrai Kolina. Punturekin Odei Barroso. Berreunta laurogoita bederatzi eta erdi punturekin Magi Sarasua. Berreunta laurogoita lau eta erdi punturekin Magiane Txoperena. Berreunta hirurogoita zortzi eta erdi punturekin Egoitz Zelaia. Berreunta hirurogoita zortzi punturekin Jamuntxo Kristi. Hauek dira ondorioz, azaroaren 10ean Baionako logagelan finalean kantatuko duten 6 bertsolarien izenak. Amets Arzaiuz, Sustrai Kolina, Odei Barroso, Eneritz Zabaleta, Sumai Murua eta Magi Sarasua.